nik egia esateko ezin dut esan zer aldatu dan, guk zer egin dugune bai azaldu aldot. Guk pentsetan dut herriaren ondoan egon garela, hurbiltasunez eta apaltasunez gugaren modukoak, auzoz auzo, etxez etxe, atez ate ibili gara, lemoaztar guztiekaz gure autoskunde programa burutzeko, eta behar bada hori da, saritu dauzkuena edo. Gure kanpaina pentsetan dute potentea izan dela, zentzu horretan, lan handia egin dugu, lan asko, herriaren ondoan, eta aurkeztu dugu talde, anitza eta oso prestatua dagoena, Lemoa herria asko ezagutzen dagoena, eta Lemoantzako dekono egin behar izan aniztasunari erantzune emoteko prest gauzena. Hori pentsetan dute salduten jakin dugule, eta biltuk behar bada zintzu horretan, begoal ez dakite gehiago oinarritu da eurek egindako lanean, ze eurek gobernuan egon da, zintzu horretan errezago euki daurie, eurek egindakoa saltzeko, eta guk desbentaia handi euki dugu zintzu horretan, eta behar bada hor lan potente hori esker, ez dakit konektatzen jakin izan dugu herriagaz. Adibide, zubete ipintzearen kultur eskaintza. Asko betu da, eta guk desde logo ondo finkatute eta ondo dauzen gauzakaz guztiz ados egitako eta hori aurrera eramateko. Baina adibide errez bat ipintzearen argitapena falta handie da, horrek ziurtasun falta handia emoten dutzu herriari, holan adierazi dozkue, eta de hecho gure leloa hori zen da, Lemoa argi eta garbi, zentzu horretan, joan dana. Guke, bost bloketa banandu doguz, pertsonak beti inguruan, lehentasuna beti diriz guretzako pertsonak, gero, hainbe dauz, ez dakite gazteek dekoguz buruen, euren bizitza proiektua garatzeko hainbat ekintza proposatzen direz, etxe bizitza sozialak behar izana dagoen herri honetan, momentu honetan, besteak beste, bulego berdea, hainbe dauz, eta gero espazio fizikoari dagokionez, proiektu itzu potentea eta beharrezkoa da bai, eskolan aurrez aurre dauzen dagoen aparkalekua handitzea behar da, eta hor dauzen bi edifizioak, kotxerak, lehengo tranbian kotxera direzenak, horreri erabilpena berreskuratzea eta herritarrakaz batera beste erabilpen bat topatzea gure dugu, espazioan hitzak izateko, behar izanetara egokituta. Neu eta gure taldea, danon alde egingo dugula lan, danon taldea izango garela eta danokaz batera egingo dugula. Eta lankidetza eta parte hartzea bultzatzen jarraituko dugula.